Bizkaiko Foru Aldundiak garapen iraunkorrari eta ingurumen hezkuntzari buruzko UNESCO Euskal Herriko Unibertsitateko katedrak eta UNESCO etxeak Urkiolako ekosistemak eta pertsonen ongizatea jardunaldi irekia antolatu dute. Urkiolako Parke Naturalean egingo da jardunaldia irailaren 28an eta Durangaldeko biztanleei, kudeatzaileei eta Urkiolako Parke Naturalean interesa duten beste pertsona batzuei zuzenduta dago. 1000 urteko ekosistemen ebaluazioa Bizkaian ikerketa proiektuak, Nazio Batuen ekosistemen 1000 urteko ebaluazioa nazioarteko programa zientifikoaren esparru kontzeptual eta metodologikoa garatzen du. Zeinak ezagutarazi nahi baititu batetik ekosistemen osasunaren eta giza ongizatearen arteko harremana eta bestetik giza jarduerak ekosistema horietan izan ditzaketen ondorioak. Urkiola Bizkaiko lurralde historikoan aztertzen ari diren eremuetako bada. Ikerketan lortu diren emaitzak ezagutzera emateaz gainera, honako hauek part hartuko dute jardunaldian. Lisboako Unibertsitateko irakasle Enrique Pereira eta Andres Ried Deustoko Unibertsitateko Aiziazko Ikaskuntzen Institutokoa. Topaketaren amaieran parkea interpretatzeko ibilbide bat egingo da bertaratutakoekin.